Nik uste dut feminista izatea ez dela nolabait pentsatu beharreko zerbait ez. Bai autu bat dela neurri batean ez, baina nik uste feminista izateko lehenik eta behin izan behar duzuna da kontzientzia ez. Kontzientzia zerena gizartean bai arra, bai emea, bai horren barnean ez sartzeagatik gizarte mailan duzun posizioa, baita zure izaeraren konstrukzio horren inguruan edo horren jabetza edo jabekuntza izatea. Nik uste nahi gabe ematen den garapen individual eta kolektiboa dela. Eta horrela denean aldaketak ematen dira, ez? Bada kontzientzia izatea eta nahi gabe kontzientzia horretatik abiatuta aldaketak bakarrik ematen dira. Hombre, noski, nik uste munduan ez dela emakumerik, ez dago emakume bat bera ere biolentziarik jasan ez duena. Biolentziak baditu aurpegi haunitz, ez? Ez dute zertan fisikoak izan behar. Eta nik esango nuke biolentzia bizi izan dudala bai kalean, bai ikasgelaren barnean, bai fisikoa momentu jakin batean, hirugarren pertsona batek eraginda, bai bikote harremanetan ere. Eta nik uste ez dela emakumerik, ez da munduan ez dago emakume bat bera ere jasan ez duenik. Egun on bikote, ze moduz? Ondo? Orain txatera naiz klasetik eta nahi baduzue joango gara kafetxo bat hartzera? Bai. Eguna ondo? Bai. Izan dituz lehenengo 3 orduak klase eta atzo Nafarroaineza izan da gero atzegoen oso... Presakak? Bai, ez, ni ondo, ikasleak. Ikasleak ni baino okerrago. Baina tira. Nik berez gizarte lana ikasi nuen, nupen eta erdaraz, gazteleraz ikasi nuen, ondoren genero espezialitatea egin nuen baita ere nupen, eta egia esan orain arte gonaiz gizarte langile lanean osasun etxeetan, lehen arretan. Aurreko urtean izena eman nuen nupen berriz ere, bigarren hezkuntzako irakasle masterra horretan, duela pare bat urte atera zuten euskara eta literatura espezialitatea. Orduan behin hori eginda, nik uda eman dut gizarte langile, baina behin kontratua bukatu eta ireki zituzten hezkuntzako deialdi bereziak, eta horietan izena eman nuen, eta bertatik deitu ninduten. Orduan kurtso hasieratik badaramat Zangotzan lanean, euskara irakaslea naiz Ereduko instituto batean, eta lehenengo 2. eta 3. DBH-ko ikasleekin nago. Ni ikasieratik betidanik ikasi nahi izan dut magisteritza. Kontua da, bizitzak, ez dakit ez, beste nonbaitetik eramaten zaitu, gizarte lanean oso nago eta aldi berean nik argi dut euskaraz bizi nahi dudala eta euskaraz lan egin nahi dudala ere.
Orduan, hezkuntzan beti sentitu naiz oso eroso, aldi berean euskaraz lan egiteko aukera ematen dit, eta gizarte langilea naizen heinean ere, uste dut hezkuntzan ikasgelaren barnean interbentzioa ere nola edo hala ez egin daitekela. Nik lanaren inguruan hausnartu dudana edo ez, gure inguruan edo oso hedatua dago funtzionarioa izatearen hori ez. Nik uste gehienok gure bizitzan nahi duguna eta behar duguna nolabait egonkortasuna dela ez. Eta azken finean gizarte honetan edo momentu honetan ere egonkortasun hori, zerk ematen dizu egonkortasun gehien? Lan publiko batek, ez? Zergatik, azkenean lan baldintzak hobeak direlako pribatuan baino, baita ere soldatak, orokorrean, ez? Zer gertatzen da gainera emakumeen kasuan, sektore pribatuan eskuragarri ditugun lan gehienak edo lan erremuneratu ordaindu gehienak oso baldintza txarretan ematen dira, bereziki ordutegiaren aldetik baita soldataren aldetik eta gehien bat dira zaintzara nolabait ez bideratuak dauden guzti horiek, ez? Zaintza, garbiketa edo dena delakoa orduan. Nik uste gaudela momentu horretan zeinean denok izan nahi dugun funtzionarioak eta plaza lortzeko edo plaza lortzerako prozesu horretan azkenean gailentzen dena edo da pertsonen arteko leialtasuna, ez? Lehia barkatu. Azkenean ari zara zure ondokoarekin konpetitzen zerbait lortzeko eta tira, ez dakit, gehienok aukeratzen dugun bidea nolabait hori da, ez? Lan baldintzak hobeak dituztenak eta, baina azkenean pasabar gara prozesu guzti horretatik, igual gure balioekin bat etortzen ez diren horietatik, ez? Ni hezkuntzako posaketetan ez dut izenik eman, ez dut halako aukerarik izan, gizarte lanekoetan bai, eta hori gizarte lanekoetan bai, eta hori komentatu dudana, ez? Azkenean kooperazioa eta ideien trukatze hori eman beharrean sustatzen dena bada individualtasuna, leialtasuna eta besteen gainetik geratze hori ez. Nire inguruan ikusi dudanagatik jendeak oso serio hartzen ditu, nik ikusi izan dut jendea urtebete eman duena bizitza sozialik gabe, asteburutan ikasten, lanetik atera eta ikasten. Gero baita ere, niri gehien bat gutxion gustatzen zaidan alderdia bada hori ez, ideien trukatze hori ez ematea. Ze azkenean eta are gehiago, bai gizarte lanean, bai hezkuntzan, pertsonekin lanean zaudenean eta besteengandik ikastea oso garrantzitsua da. Bai bietan, bai gizarte lanean, bai hezkuntzan, nik uste emakumeen ehunekoa oso garrantzitsua dela. Oso datu altuak dira emakumeenak, ez? Ehuneko oso altua hartzen dute emakumeek. Zergatik, bai hezkuntza eta bai gizarte lana erabat femeninoak diren lanbideak direlako. Zaintzara zuzenduak daude erabat biak, igual gehiago gizarte lana hezkuntza baino ez, baina azkenean emakumeen ehuneko gehiena pilatzen da zaintza lanetan. Gizarte lanean oso aipatzekoa da edo nire ustez oso kuriosoa da nola bai lanean, bai ikasketetan emakumeen ehunekoa oso altua den, baina gero ikus dezakegu postu altuenak edo postu altuenetan daudenak gizonak direla. Eta gizonen presentzia gizarte lanean
oso urria da, ez? Bai lanetan, bai karguetan, baita unibertsitatean bertan kudeak eta maila horretan, ez? Nork ezartzen ditu parametroak, nork antolatzen du dena, nork ditu postu errekonoizituenak edo azkenean beraiek dira, eta proportzio aldetik oso desberdina da, ez? Horretan ere gizarte mailan eta norbanakoak autokritika edo hausnarketa behintzat egin behar dugu, ez? Zergatik gertatzen den hori, zergatik ez, noren hitzak du pisu gehien, noren erabakiak onartzen ditugu ondoen, ez, edo gehien, eta zeinenak ez, eta zergatik. Nik uste dut baten bat harritzen dela igual gaztea zarenean, hasi berria zarenean, eta igual sartzen zarenean nolabaiteko segurtasun batekin, ez dakit harritzen diren edo ez duten gustoko edo arrotza egiten zaien, ez? Hor geratzen dira pixkat, hau den nire sentsazioa da, nire bizipena edo nire usteak. Egia da, Iruñetik Zangotzara dagoen errepidea nahiko ona dela, baina azkenean 41 minutu ditut lanera etortzeko, baita gero itzultzeko ere ez, eta naiz eta errepidea oso nahi izan eta ibilbidea ere ez izan horren luzea, astun egiten da, ez? Ez da gauza bera etxeparean lan egitea edo urrun. Azkenean ere bada nekea, bada denbora eta baita ere bada arriskua, ez? Ze errepideak duena eta bereziki gehien bat neguan, baina baldintzatzaile gehiago daudelako neguan, ez? Baina bai, komentatu dugunean lehen prekarietatearena edo gazteok bizi dugun hori ere, hezkuntzan ere eta baita zerbitzu publikoetan ere hasten garenean hasieran onartzen ditugun lan baldintzak ez dira gerora lortu bat dituzunak, ez? Aurrera. Ez dakit beharko dugun entxalada ere jango dugu edo ez? Ez. Aterazuk... Noiz nahi nire bizpare etortzen da gurekin bazkaltzera, musua. Bai. Lan egiten du Iruñan, eta atera hura. Baina hori izan daiteke sorpresa mundu. Bai. Noiz benka? Normalean ama hori ateratzen da lanetik eta etortzen da oinez. Baina batzutan luzatzen baldin bada lanean geratzen delako pixka bat gehiago edo, abisatzen gaitu eta joaten gara bila. Ze noizbait gertatu izan zaigu edo arratsaldeko lauetan bazkaltzen hastea. Eta nik behintzat gozatzen dut gurasoekin bazkaltzen egoteaz eta faltzen egoteaz. Amak egite ditu dantzak. Eta ama dantzetara joaten denean, itzultzen da super berandu, igual 10:30, 11:00 etxera. Eta beti itxaroten dugu. Gaueko 11:00? 11:00 laurden gutxitan edo bai. Normalian badugu ohitura hori. Ni hori etxean
Egotera izenean, ordu hauetan. Bai, goxe naiz, baina, txegan hemen... Baina hartu dut maiketakoa. Baina hemen ni bakarrik eseriko banitz, bazkaltzeko eta... Tristea da bestela. Triste. Hombre, nik onartu behar dut lehen, behar bada beste modu batean jokatzen genuela, nik ez dakit. Eta orain ikusten dugu beste historiak, beste aritzeko moduak direla, nik uste dut lehenagokoak baino hobekio direnak, eta nik ez nuke erranen lehen, beldurra. Bai, gauzaren bat nik ezakit batez ere adinagatik, baina gero onartu ez, eske horrelakoa da. Eskubide osoa dute karrekara ateratzeko, bizitza diskutatzeko eta nahi duten moduan. Orain ja, bueno, ez dakit nola egan. Hombre, nik adibidez gogoan dut gazteagoa, nerabeagoa nintzela, edo ez dakit ez, hor mugan dago oraindik. Baina orduak finkatzeko, ez, ordutegiak finkatzerako orduan eta egia da, zentzu horretan, igual amak sustatu duela gehiago gure autonomia, ez? Diot, ordu biak arte, eta ez lehenago, zer dago kalean, ez daki zer, eta hori hala da. Eta amak esaten zuen, baina ikasi behar dute, beraiek, kanpoan dagoena ezagutu behar dute, kanpoan dagoen horri aurre egiten ikasi behar dute, ez? Bai. Hori da, ez? Alde hortatik amak oso ongi jokatu du. Bera beti kontziente izan da, horrekin aldi berean, beti... Hankak lurrean, baina... Eta gero nik uste dut, aitak esan bestela esan, baina esan nahi duena izan da, nik adibidez, lehen aipatu dut egin dituela genero ikasketak nupen, ez? Orduan nik uste gure familian, bai egon dela izan zen inflexio puntu bat, ez? Urte hori, diot azkenean, ikasketa teoriko ez haratago, bada baita ere prozesu pertsonal bat. Pertsonal eta kolektiboa, orduan, nik momentu horretan izan nuen prozesu pertsonal bat, eta horrek eragina izan zuen gure etxean, bai antolatzeko moduan, baita mundua ikusteko unean. Nola, igual gure etxetik kontzientzia gehiago dagoela, orduan horren aurrean ere baliabide gehiago garatu ditugu, eta lehen onartzen ziren gauzak edo onar zitezken gauzak egun behintzat guk ez ditugu. Egun ez dira horren onargarriak, ez? Garapen pertsonala eta familia moduan garapen kolektiboa, ez? Bai niretzat, bai usuarentzat, bai zuretzat, bai amarentzat. Diot arautu ditugu baita ere etxean, nolako giroa nahi dugu etxean. Zer nahi dugu sortu eta hori hitz egin dugu eta ez dakit mundu guztiak edo zeinek garatzen duen eta ez? Bai aita moduan, gizon moduan, bai ama moduan, zaintza horren gainean asko eztabaidatu dugu eta hausnarketa kritikoa egin dugu, ez? Nik uste. Bai, beti kontrasanak sortzen dira eta karo gainditu behar ditugu. Beraz? Bai. Eta gero nik adibidez alaba bezala asko eskertu nuen voluntarietate hori etxean, ez? Niri etxean beti entzun izan didate, respetatu naute, eta torri naizenean ezagutza berriekin eta hau, eta ez dakiz zer, eta beti izan dugu eztabaidatzeko joera hori, ez? Eta, nik onartu beharra daukat aitaren kasuan, gero bakoitzak ditugu gure historiak, ez? Emakumeak, gizonak, aita, alabak, garen einean,
denok ditugu gure genero mobidak, ez? Baina egia da etxean beti egon dela aldatzeko eta jakiteko voluntarietate hori. Eta nik zentzu horretan gurasoi eskertu behar diet mandidaten protagonismoa horretan, ez? Eta galdetzea eta askotan, eta hizkuntzaren aldetik erabiliko dugu hau edo ari naiz gehiagitze egiten, ez dakit, olakoak etxean ematen dira. Bai. Hombre, guk onartu behar dugu eta ere zentzu horretan zintzoak izan behar gara. Transizio prozesu horretan sufrimendu puntuak egon dira. Diot, ni individualki ez, nire Irantzu Anot Perez bezala ikaste prozesu horretan sufritu dut, nik uste dut amak neurri batean ere sufritu duela, ze baita ere jabetzea emakume bezala dituzun zaintza zamak, baita ere onartzea zure izatea nolabait baldintzatua dagoela, ez? Eta ni horrelakoa naiz, ostras, baina gero jartze duzu kolokan zergatik zaren horrelakoa, eta zure ze alderdi gustatzen zaizkizun eta zeintzuk ez dituzun maintendu nahi. Eta nik uste kontzientzia prozesu horretan amak sufritu duela, eta zuk zeuk ere bai. Diotenik bizi dut, izan dut etxean, ez? Gogoan dut niri behin esan zenidan eta esaldi hori bestela esan. Baina oso gogorrea egiten zitzaizula onartzea, bizitza osoan, neurri batean edo bestean, igual, violentzia puntu hori garatu izana, ez? Horregatik lehen aipatu dut bai kontraesanak lehen ontzak ematen genitun jokaera batzuk, gero ohartzen zara ez direla hain ongi egon izan, bai? Eta horregatik hasten zara zure buruan, bueltaka, ea zein den jarrera hobea, ea zein den, bai? Hobetzeko kontrola, claro, eta egindakoarekin ez zaude gustora, punturen bat nabaritu diozu, jarrera hori aldatu behar dela, eta bueno, gero konturatzen zara aldaketak ematen direla, onerako direla, eta jakina, barneratu behar ditugu, claro, ja, beste portajera bat okaiteko. Onartu behar dut, bai alaben jarrerak garrantzia handia ukan duela, gure bizitzaren eta bueno, nik alde batetik eskertzen dut. Beste modu batean izan balitz, bueno, ez dakit, behar bada ezberdina izan zaten, behar bada bai. Nik uste dut. Esperientziak markatzen du. Neurri batean igual garatuko zenukela, ze egia da prestutasuna duela eta orain pilpilan dagoen gai bat da, baina karo azkenean ere, edo zure kabuz ez baldin baduzu irakurtzen, ez batzara informatzen edo ez dakit ez, ez baduzu interes hori, komunikabide bidaltzen duten mezuarekin eta hola, geratzen baldin bazara oso gainetiko lanketa da, ez? Orduan ikuste igual lanketa aurrera egingo zenuke, baina ez dut uste sakontasun horrekin egingo zenukenik. Amak txikitatik eta nik hori izan dut oso markatua. Beti esan digu, bai niri eta bai usuari. Bizitza honetan egizuen nahi duzuena. Baina, beti, mesedez, favorez arren otoi. Zuek izan independiente. Izan eraiki zuen bizitza, baina beti esaten zuen izan ekonomikoki albaduzue eta emozionalki independienteak. Horrek ez du esan nahi bakarrik, ez da mundutik aparte bizi behar zaretenik. Baina beti esaten zuen
zuek zuen egonkortasuna bilatu, baina zuena. Energia banaiz, gau ilunen azken arnazketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut munduak azten banau, luronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, bentsat euritanten artean, bada ez bada banoa, egak ez bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan atea purtuetara, bada ez bada banoa, egak ez bada enoa, zeruak eskaintzen didan amildegira, bada ez bada banoa, egak ez bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate lurkauzira, energiak lurkauzira narama, nire ere energia banaiz, gurean idatzere geldituko naiz, banoa. Hartuko du? Ez, hauek bai. Oiek erosi behar ditut nik. Es una faja hasta aquí. ¿Sabes mi faja de vieja? Pues, no, para que no me... No neros es una faja hoy. Txinoan. Chino, ese chino. O sea, chino guztiak es que flipas. Que vamos a hacer el puto negocio. Nerea eta biok joatekoa gara. ¿Qué diga? Bai, bai, bai. Es que, mira que te escolta bata, oleko faja bat. Eta, honek zorkatzen honen da ez dute saltzen, da esan daten timizun badauku zor. Eta bos? Txoa, maiali. Ah, pues ez txino. Zor txinora. Bai, bai. Prest, mazen, ker, bera, ker. Bat. Bueno, talde hau, Antsoaingo taldea sortu zen duela 2 urte, gutxi gora bera, 3 urte. Irunek berak sortu zuen, ze, bueno, berak aurretik egina zuen sokatira beste talde batean, Txantrean. Eta, bueno, animatu zen eta talde hau sortu zuen. Hasi zenetik ni beranduago hasi nintzen, bera baino beranduago, eta nik egingo ditut orain 2 urte gutxi gora bera, ez? Eta, bueno, nik ez nuen asmorik sokatira egiteko, baina Irunet tematu zen, etorri nintzen atzera probatu zazu ez dakiz zer, eta egia esan, etorri nintzen konpromezuagatik, baina oso gustora egon nintzen, eta ordutik hemen jarraitzen dut. Ni hori Txantrean aritzen nintzen, eta egia da hori kadetetan ere aritzen nintzela Txantrean, eta nahi nuena zen Antsoainerako ere txikien taldea egotea. Orduan egin nuena izan zen hori txikien taldea sortu, egun 50 piko haur ditugula, 5. mailatik hasi eta DBH 4. maila arte. Eta gero hori Antsoaingo lau motibatu hasi ziren hori txikien taldea sortu eta handiena ez nuen sortu behar, eta orduan hori hasi ginen entrenatzen 4 mutiko eta neska batekin. Eta gero hori, joan da handituz eta hau izango da 5. ikasturtea. Txapelketak izaten dira bai mutilena, bai neskena, kategoria ezberdinetan kiloen arabera, eta gero mistoan ere. Txikietan beti mistoa da, berdin duzen bat neska eta zenbat mutil, eta gero kategoria absolutuan edo, mistoan ere txapelketan parte hartzen da, eta izaten dira hori 4 mutila eta 4 neska, 8koaren kasuan edo 2 beti konpentsatua. Eta animatuko zenioten neska gehiago apuntatzera? Bai, noski gainera hori probatzen duzunean ez, bada burugo gorkeria duen kirol bat ez, eta egia da hori teknika pila bat dela, ez dirudila kanpotik igual, baina hori hartzen duzunean gero engantzatzen du, eta gero taldea ere giroa polita da, euskalduna. Bai, gure giroa oso polita da. Eta kirol misto bakarretarikoa. Bai.
Ba, mila esker. Zuei. Eskerrik asko.